Eguerdion. Fedearen arrazoiak aztertu nahirik, otoitzaldi honetara etorri zeraten guztioi, eta segura irratiaren bidez egunero gurekin biltzen zeraten guztioi, ongi etorri anaikorra. Bizitzan sortzen zaizkigu une berezi batzuk, gerana eta bizikeran hartu ditugun jokabideak aztertzeko uneak. Une horietan berritu egiten gera, bizia berritzen zaigu. Kristauarentzat fedea bizitzea oinarrizkoa da. Gure fedearen arrazoiak esker onez ospatzen ditugunean, sortzen da berrikuntza. Egiaz eskertzen denean, egiaztatzen baita fedea. Egiaz bizi den fedea eskertu egiten da. Ez bai da giza ahalmenen lorpena, doaia eta erregaloa da fedea. Soroan gordea zegoen harribitxia, balio handiko altxorra da fedea. Eman zaigun doaia eta erregaloa eskertu dezagun orain meza hasi aurretik, eskertu dezagun kantatuz zutik harrita. Zuk gabe Jesus nora joango gara gu, zuk betiko biziaren hitzak jauna dituzu. Zu gure maisu zaitugu, zu gure gidari, zure hitza guretzat indar eta argi. Zuk gabe Jesus nora joango gara gu, zuk betiko biziaren hitzak jauna dituzu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. ongi etorri igandeko kristau ospakizunera. Jauna aurkitzea da lor dezakegun altxorrik bikainena. Hala dio gaurko ebangelio zatiak. Jo dezagun beraz, esker onez, beraren errukitara. Jesus jauna, zorioneko egiten gaituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, pozi bizitzeko deia egiten diguzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gure biziko altxorra zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ona, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoari, eta lurre gizko
zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita algustiduna, gorez bezuri. Aitza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aitza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Aitza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko aita ona, zugan usteon dutenen babesa zarena. Zugabe ez da ezer sendorik, ez ezer santurik. Erakutsi ezaguzu zeure errukia handia. Zu gidari eta erakusle zaitugula, zuhurtasunez balia gaitezen lurreko gauzez, eta oraintxedanik betiko ondasunei itxatxirik bizi gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lehenengo irakurgai hontan, eman zaion eginkizunaren aldetik begiratzen zaio erregearen zuzentasunari. Salomonek ez du aberastasunik eskatzen. Jakituria eta epai neurri zuzena zintzo jokatzeko ahalmena eskatzen du. Hala dio erregeen liburuak. El pueblo de Dios no puede realizarse sino sobre una base de justicia. Y la justicia es don de Dios que se da en medida humana al Rey justo. Escuchemos del libro de los Reyes. Erregeak liburutik. Egun haietan, jauna agertu zitzaion ametzetan Gabaonen Salomoni eta esan zion. Eskatu nahi duzuna eta emango dizut. Salomonek erantzun zion. Jauna, ene jainkoa, nire aita Daviden ordez, ni zeure zerbitzari hau egin nauzu errege. Ni ordea gaztea naiz, eta ez dakit nola gobernatu. Zure zerbitzari hau zeuk aukeratu duzun herriaren erdian dago, herri izugarria. Ugarian ugariz ezin konta alako, emaiozu zeure zerbitzari honi adimen argia, zure herria gobernatzeko, eta ona eta txarra bereizteko. Bestela, nola gobernatu zure herri handi hau?
atsegin izan zitzaion jaunari Salomonen eskaria eta esan zion. Hori eskatu duzulako eta ez zeuretzat urte asko, aberastasunak, edota zeure etzaien eriotza, baizik eta zuzen gobernatzeko jakinduria eskatu duzulako, beteko dut zuk eskatua. Zure aurretik inork izan ez duen, eta zure ondoren ere, inork izango ez duen adinako jakinduria eta adimena emango dizut. Jaunak esana, Ezerrak zuri jauna. Jauzerukoa zein maite dudan zure legea. Denok? Jauzerukoa zein maite dudan zure legea. Jaunaren ondasun bakar, erabakia du zure hitzak gordetzea. Zein ona nirentzat zure aholko legea, urre zilarrezko milaka txanpon baino hobea. Denok? Jauzerukoa zein maite dudan zure legea. Kontsola nazala zure maitasunak, zeure zerbitzari honi hitz eman diozunez, betorkitzure gupida bizi berri nadin, zure nahian bai dut gozamena. Jauzerukoa zein maite dudan zure legea. Bigarren irakurgai hontan, jainko maitasunak optimismoa, bizkortasuna eta konfiantza sortzen ditu. Bere semearen iduriko izan gintezen aukeratu gintuen jainkoak, esaten die San Pablo erromatarrei. La fe y el amor cristiano son unos poderosos estímulos del proceso de liberación humana. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik, zenideok. Badakigu bera maite dutenen onerako bideratzen dituela jainkoak gauza guztiak, bere aurre erabakiaz deitu dituenen onerako alegia. Aurrez ezagutu zituenak aukeratu ere egin zituen, bere semearen irudiko izan zitezen, eta horrela, semea zenide askoren artean lehen seme izan zedin. Aurrez aukeratu zituenak deitu ere egin zituen, deituak berriz zuzentzat hartu eta zuzentzat hartuak aintzat bete. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Eta orain evangeliora goaz. Jainkoaren erreinua onartzeko, balio nagusi batzuk ere onartu behar dira. Eta giza balio guztiak balio nagusi horren menpean jarri.
harribitxia erosteko. Giza arrazoizko pentsakerak hala erakusten digu, baita Jesusek ere bere evangelio hontan. Erne eta adi jarri gaitezen Jesusen hitzaren aurrean, alelujaka. Kanta dezagun denok, aleluia. Bedenkatua zu aita zeru lurren jauna, zure erreinuko misterioak jende xumeari erakutsi baitizkio. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitzazutik jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari, zeruetako erreinuarekin, soroan ezkutatua dagoen altxorrarekin bezala gertatzen da. Norbaitek aukitzen duelarik, berriro ezkutatu egiten du, eta pozaren pozez joan, dituen guztiak saldu, eta soro hura erosten du. Era berean, zeruetako erreinuarekin, harri bitxibila dabilen merkatariarekin bezala gertatzen da. Balio handiko bat aurkitzen duenean, joan eta gauza guztiak saldu eta erosi egiten du. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, Alleluia, Alleluia, Arantzazuzale maiteok. Igande hauetan, paraboletan hitz egiten digu Jesusek, eguneroko esperientziatik hartutako adibidekin,
Eta gaur, evangelioak kontatu dizkun biak, gertazitezkeen Jesusen garaiko Palestinan. Atxorra lurrean ezkutatzea, beste herrien hainbeste inbasio sufritutako herrian normala zen. Eta Palestina basoko lurra zenez, harribitxi negozioa ere gertaziteken. Orduan, nekazari batek aitzurren ari dela lurrazpian gordetako altxorra aurkitzen du. Ustegabea, zer egiten du? Berriz zapatu eta soroa erosi duen guztiarekin. Harribitxietan negozioa daukanak merkatuan balio handiko bat ikusten du eta dituenak saldu eta balio handikoa erosten du. Bi hauek dira gaurko evangelioak ekarri dizkigun parabolak, biak zentzu berean dikoaz. Bi pauso dauzkagu. Lehen pausoa, balio handiko altxorra eta harribitxia aurkitu. Eta bigarren pausoa, kalkuluak egin eta erabaki hartu. Dauzkatenak saldu eta balio handiko berria erosi. Ez dira galtzen ateratzen, negozioa egitera doaz. Nola baiteko arrisko hartzen dute, baina pozaren pozez egiten dutela esan digu parabolak. Hori da, aukera baten aurrean jartzen gaitu evangelioak. Eta horren lekuko testigu lehena, Jesus bera izan da. Jesusek bere fede bizitzan deskubritu du zer? Jainko erregetzaren altxorra edo balio handiko harribitxia. Eta zer egin du? Bere bizitzako proiektua egin du. Esan nahi ez bezala, hau da nik egin nahi dudana. Eta buru belarri eman zaio proiektu horri, dena eman du horren alde. Eta ara egiten du pozaren pozez, jainkoaren erregetzak zoriontasuna dakarrelako. Jesusen ustetan jakinduria da, berri ona da. Orain guri da galdetzea, non jarria dugu gure altxorra edo harribitxia. Jainkoaren erregetza altxor bat alda nire bizitzan, Jesusetzat izan zen bezala. Merezi aldu egiaz, dena guztia saltzea esan digu parabolak, jainkoaren erregetzaren altxorra erosteko. Lehen kristauen galdera zen, ea merezi ote zuen Jesusi jarraitzeak, gureare bada. Jesusen pensamendua balio handiko altxorra alda niretzat egiaz. Prestan nago dena arriskoan jartzeko altxorra hau erosteko. Sinesten aldugu jainkoaren erregetza dela, mundu hau zoriontsu eta duin. Aita Santuaren entziklikak dion bezala, Magnifica Humanitas, gizadi bikaina egiteko bidea. Humanismo jator eta zentzuzkoa eraikitzeko merezi aldu Jesusen evangelioa jarraitzeak. Jesusek berak, bai, sinistu zuen, eta dena eman zuen horren alde. Maitasunez eman ere. Jesusek bere biziaz dio, merezi duela bizia ematea jainkoaren erregetzaren alde. Hain zuzen, evangelizazio berriak Jesus jartzen digu erdi-erdian, berak egin aukera, geure aukera egitea du helburu. Eta hori pozaren pozez egitea, parabolako haiek bezala. Irabazten ateratzen garelako uste oso, konbentzimendu fermuz, konfiantza erabatekoaz. San Paulok bere gutunetan esaten digu, Jesu Kristo ezagutu aurretik beste balio batzuen atzetik ibili zela, baina Kristo ezagutu ondoren ordu arteko balioak galeratza zeuzkala. Jesus ezagutzearen neurri gabeko ondatsunaren ondoan.
Jesus ezagutzea izan zela, haren bizitzako altxorrik baliotsuena. Gaur irakurri dugun salmoak hala dio, jauna, zu zara ene ondasun bakarra. Erabakia dut zure hitzak gordetzea, zure irakaspenatut gozamen, urreri finena baino maiteago, zilarrezko milaka txampon baino baliotsuago. Eskadezagun egiazko jakinduria, bizitzan aukera onena egin dezagun Jainko erregezaren alde Jesusi jarraituz. Eta gaur Santa Ana eta San Joakinen jaia ere ospatzen dugu, Jesusen aiton amonak amaren aldetik. Hemen zaudeten eta irrati zentzuten zaudeten aiton amonak guztioi, zorionak eta eskerrik asko. Egin dezagun orain fedearen aitortza. Sinesten alduzue, Jainko aita guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue, haren seme bakar, Jesukristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hileak haubiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarri diragoena. Sinesten alduzu Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jainkoaren seme eta alaba garela jakinik, otoitz egin dezagun usterik onenaz. Gure otoitza entzun jauna. Gure otoitza entzun jauna. Sinesmenaren altxorra aurkitzeko poza izan dugunon alde. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Beren burua ase ezinik, beste zerbaiten bila dabiltzanen alde. Bihotza betetzen duen Jesusekin topo egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Sufritzen ari diren guztien alde. Gerrataetan kaltetuak suertatu diren guztien alde. Bizi duten sufrimenduan jauna hurbil senti dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Elkarturik gauden guztion alde. Evangelioko altxorraren bilaketan lagun egin diezaiogun elkarri.
eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza Jauna, jaso itzazu geure beharretik egin dizkitzugun eskariak, eta entzun baita ere beharrean dauden guztien deiak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bizitzak erromes garamatza, jauna zure bide. Mintatzearen zauriak zelda, zure eskua dizkide. Zuk bidalik gintuzun joan ginen, errukiaren misiolari. Oiutxik eta bakatik babe, bere reinuaren pregoilari. Maitatzen besoak nekatuta, ezinaren leguzkita. Aurrera ezin eta atzera ezin, denak lehorregarrita. Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Onartu aita zure esku zabaletik hartuta ekarri dizkitzugun eskaintzak. Egizu, misterio santu hauek zure graziaren indarreragileaz santu egin dezatela oraingo gure bizitza eta gida gaitzatela betiko zorionera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta espirituarekin. Gora bihotza. Jaunaka dauzkagu
da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti, guk zuri eskerrak ematea aita guzti santu. Zuk bakoitzari eta nori bere orduan ematen diozu dagokiona, eta zeure eliza miragarriro zaintzen duzu eta zuzentzen. Zuk beti diarduzu Espiritu Santuaren indarrez elizari laguntzen. Uste ona beti zugan jarririk, estualdian etengabe otoitze egin diezazun, eta pozaldian eskerrak eman, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere goguz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazu eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalitza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazu eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kalitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hautekoa berriona. Horregatik aita, zure semearen eriotza tapiztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kalitza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu, eta bere bizi lezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean izango goan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren Ama Mariarekin, haren senar Jose Santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Klara Santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin.
haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zurik jainkoa eta alguzidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindut erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean. Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, ema jozu elizari bakea. Eman batasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Maiogun bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jainkoaren erregetza, gure altxorra, zorionekoa jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nire etxean sartzeko, baina esazu izbat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza eta odula. Amen.
jauna gure jainkoa, zeru lurren egile, guztien salbatzaile, gure jabe zarata, jabe Jesus jainko semea, gure gatik ilzara, aitak biztu zaituta, gure artean zaude. Espiritu Santua, bizian bizigarri, Oze maile bikaina, balkoetan pozgarri, balkoetan pozgarri, Egin dezagun otoitz. Eukaristiako sakramentua hartu dugu, jauna. Zure semearen ekaldi piztueren betiko oroigarri. Berak neurrigabeko maitasunez eman digun duain hau, izan dakigula salbamenerako. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Maitasunaren agindua onartzen duenak eta gizakiak anai sentitzen dituenak egiazko altxorra aurkitu du. Evangelioko jakituria lortu duenak badaki zer saldu behar duen eskaintzen zaigun harribitxia lortzeko. Maisurik onenak Eukaristian janaritu gaitu bere gorputza eta izakera emanez, eta gure bideetan ibiliko dela aginduz. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bedenka gaitzala jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.
gazte jaunaren pakea.